Gernika-Lumoko udaleko azoka eta merkatuen sailak urriaren 30ean egingo den urriko azken asteleheneko azokan parte hartzeko eskaerak aurkezteko epea ireki berri du. Parte hartu nahi duten lagunek Aldundiko nekazaritza saileko ustiategien erregistroan alta emanda egon beharko dute nahitaez. Euskal Autonomia Erkidegoko erakundetako ekoizleek eta artisauek ere parte hartu ahal izango dute lehiaketa honetan, baldin eta azokaren sustatzaileek beren taldea gonbidatu badute. Urriko azken astelehenean postua nahi dutenek urriaren 11 arte eskuratu ahal izango dute, txosnek urriaren 1 arte bitartean. Eskabideak udalaren webgunetik jaitzi ahal izango dira, irubebikoitza gernika-lumo.eus atarian. Eta egoitza elektronikoaren bidez, bidali beharko da azabildua@gernika-lumo.eus atal horren bitartez. Bestela, aurrez aurre aurkeztu ahal izango da Gernika-Lumoko udalaren erregistroan AHZ-an astelehenetik ostiralera 7:30 ordu bietara.